Kartelak erakusten du, zertaz hitz egitera gatozen ikusten dut nabarmen, konstatazio batetik hasita, 10.000 milioi euro ez inora, edo ez noiz eta ez nora eramango gaituen tren abiadura handiko tren baten inguruan. Hori da, deskribatzen ari garen aspaldi honetan egoeraren sintesia eta gaur egitera gatozen proposamenaren sintesia ere bai. Hamarkada bat eztabaidarik gabe erabaki batzuk hartu ziren tren baten inguruan, egungo errealitate ekonomiko eta sozialarekin zerikusirik ez duena, eta bideragarritasun, era guztietako bideragarritasunen inguruan zalantza handiak dauden hontan batzuk tematuta horrekin aurrera egiten. Gauza asko aipaditzazkegu, batzuk aipatuko ditugu. Batetik konexio falta, tramo guztiz isolatua geratuko zaiguna Iruña-Kastejon, gauza jakina da Gasteiz-Burgosekiko konexioa batek daki noiz arte ez den izango, edo gobernu frantsesak 2022ko data eman digula. Beraz, 10.000 milioi eurotako bi irla edo badirudi eraikitzera doazela. Beste datu bat, finantziazioaren murrizketa litzateke, praktikan inbertsioa ia etetera heldu dena, moratoria tekniko batean jartzen gaituena, ze esan dugun bezala proiektuen kostua 10.000 milioikoa den bitartean, esaten ari zaigu Espainiako gobernuaren inbertsio hurrengo urteetan 50 eta 180 milioi eurokoa izatea aurre ikusten dela, horregatik diogu moratoria teknikoarena, eta beraz, errealitate honen aurrean ikusten ari garena da, estatuak finantziazioa jetxi eta bai Gasteiz eta bai Iruñako gobernuak tematuta daudela, beraiek dirua jarri eta obra honekin nola edo hala aurrera egitea eta uste dugu egoera honi behingoz amaiera eman behar zaiola. Aldatu egin behar da egoera eta aurrekontuetan honi eskainiko zaion dirua beste norabide batean jartzeko tenorea da. Gasteizek 2014an 350 milioi, Nafarroak 102 milioi, oso egoera ekonomiko gogorra sufritzen ari garen hontan gainera, gure ustez ezin dugu herritarren dirua etorkizunek ez duten proiektuetan bideratzen jarraitu. Arduratsuak izan behar dugu eta inbertsioak zertan egiten diren ere oso ondo baloratzeko garaia dela uste dugu. Zalantzaz beteriko egoera baten aurrean gaude beraz, proiektu honi dagokionez, eta Euskal Herria Bilduk Eusko Jaurlaritzari eta Nafarroako gobernuari, baita ere Euskal Herriko indar politiko guztiei, urrengo proposamena luzatu nahi die eta horretara etorri gara gaur. Azpiegitura hauen etorkizunaz erabakitzeko prozesu oso bat abiarazi dezagun, proiektuaren egungo baldintzen egoera ezagutzeko azterketa sakona egin dezagun, eta horren gainean eztabaidatzeko aukera irekiz parte hartze sozialerako mekanismoak artikulatzea. Horregaitik, Urkulluren eta Barzinaren gobernuei, AHTko proiektuen berehalako moratorioa eman dezatela eskatzen diegu. Egungo baldintzen gaineko azterketa sakona garatuko duen markoa osatzeko eta jendartearen eskakizunei men eginez denon artean proiektuen etorkizunaz erabakiak har ditzagun. Inungo indar politikok ezeztatu beharko ez lukeen proposamen zentzudun eta arduratsua dela uste dugu. Ez gabiltza behin betiko geratzea eskatzen ari. Aztertu eta erabaki ahal izateko behin-behineko moratoria AHTaren etorkizuna argitu arte, milioiak inbertitzari uztea da exigitzen ari garena. EH Bildu prest dago, prozesua lagundu eta posible egiteko, bere aldarrikapen gorena atzeratzeko, beste bat baldin bada ere, bere aldarrikapen gorena. Uste dugu ez dela presetarako garaia. Geratu, pentsatu, ondo, zertan inbertitu behar den dirua, eta bitartean bidera ditzagun dauzkagun errekurtso ekonomikoak benetan ditugun behar urgenteetarako eta lehentasunetarako. Horregaitik gure moratoria eskari hau, berehala moratoria eman dezatela eskatuz, arduratsuak izan daitezela eskatzen ari gara alderdi politikoei eta gobernuei.